Kaixo, gu Iban Rubio, Aitor Rangera eta Saios Martinez gara. Txakolinari buruz hitz egingo dugu, eta horretarako Talaiberri txakolindegira joan gara Bizente Izagirrerekin hitz egiteko. Naiz eta bodega 1982an eraiki, Bizente Izagirre laugarren belaunaldia da, eta haren alabak bosgarrena. Lehenengo belaunaldiak, lehen mastia, orain dela 175 urte landatu zuen. Kaixo Bizente, zu Talaiberriko txakolindegiaren jabea zara, eta gustatuko ditzaiguke esatea zer den txakolina. Bueno, txakolina da ardo zuri bat. Ardo zuri bat ezaten danean da ardo zurian maila dola. Beltza ere bado, txakolina ere bado beltza, eta gorria ere bado. Baina egiten da, asko dugu zuri. Bueno, ardo txakolina da ardo zuri bat, baina beste txuriratik desberdintasuna dakana da azidezak gehiago dakala eta oso freskua da eta aromak berezitasuna dazka, txakulinak eta esaten bezala azidezak gehiago daka eta gero daka karboniko pixkat, naturala behar fermentazioan jasotzen duna, txinparta deitzen jauna, bestetatik desberdintasuna Noiz lortu zenuen jatorrizko deiturako txakolina? Jatorrizko deituran barruan sartu ginen 1989. Aurretik urte batzu pasa ginen, preparatzen, da gauza horiek, baina aurten ditugu eta uste. Ondo, Eta horrek eman zion, segurako bultzaba da, bai kalitatea eta bai produzioa ere, salbenta asko. Noiz egitzen nuen txakolindegia? Bueno, txakolindegia iriki ginen 1982. Hau, bodega Talaiberri izenakin, eta ginen nuen familia. Lehen aurretik ginen txakolindegieten, berez gugea laugarren belaunaldia nahi di, baina bosgarren guare jaida dania. Eta horren, beti egin den txakolindegia. Txakolendi ondoan ikusten ditugu matxondoak beti egon dira hemen edo aldatu ginen? Ez, aldatu ginen, etorri ginen. Hemen atzen duzko maztia dek, zarrena dia, gara jortakoak, 1982, gibotzatxo 1984, pixkanaka ginen aldatzen, eta azkenengo izangoa, ondala bolsei bat urte. Zen matx mota ikusten dituzute? Hemen eguneko 95 da ondarro itxubile. Eta bestia ondarro ibeltza. Eguneko 5-10. Txakoli ezberdin egiteko, ez da? Bai, gugite dugu txakolin beltza, mazbeltzakin ite dugu txakolin beltza. Baina mazbeltzakin indeike baita txakolin itxubile. Berez, beste gugitan itegue nazti txubilekin da txakolin txubileak. Baina gugitu berezitu da txakolin beltzak. Nola egiten dezute txakolina? Bueno, txakolina prozesu asko azka. Txakolina hona ateratzeko bodegan ez egiten. Txakolina hona egitea maztilen. Matza zaitu eta ordo lan handik egin behar da. Matza zanua eta hona esortzen bada, esan lehike txakolina ideia bakarra egitea da. Baina, prozesu horretan, baite dugu, maztilean, matza biltze dugunean, maztien bertan zedezitu goti matzana, bilduta geho, bodega ekartzen danean, beste kasa ustu zinta batea eta zintan banatu, beste zedezitu batin, eta hortik aurrera bodega sartzen danean, prentzan izutu, azkenengo kondarrak apartatu, ez nazteko, porque azkenengo beti txarro izatea, eta hor dut, partikulinak hartu, fermentazioa egiteun, temperatura berdinean beti, 16-17 gradutan, eta fermentatzen duenean, txakolina gado. Gero berda, hotzan pasa, jangotu bertzeko, txakolinean lehen esan dut da urteko erari bat, gibitza bat atzen duena, eta hor dut depostutan, txeitugu 16 gradutan irekiten, eta bugatzen duenean, 10 jazteitugu eta hor mantzen zeitugu, engotu bertzeko. Zein da gaur egungo bataz besteko
ekoizpena, daukazuten. Bueno, Argentina hemen, Euskal Herrian. Eta produzio aldetik zeigu inuke, batez bestekua izan lehike 10-12 kilo horrela hektareako. Eta produzioa guk giltzekea 100.000 botila gutxora. Segun urtetan, urte batzuek gutxik izatea eta produzioa. Non saltzen dezute txakolinean? Txakolinean, bueno, pixalden oitatu zela Euskal Herrian gehiena. Baina gero Barcelonan desente, Madrid pixkapai, eta Costa, Asturias, Malaga, aldotan ebete pixkapai, Javi, Malaga, Mediterraneo eta beste pixkapai, eta gero esportazioan. Esportazioa gehiena Estados Unidos. Estatu Batuak, bai. Gero, Japone bai pixkat, eta Europa, Belgika, Frantzia, Alemania, Holanda, baina, bueno, hori dira partia egitea, baina, bueno. Baina, eraman dut. Amiko. Txakolin txurila eta txakolin beltza. Hemen, antzina gontzila, txakolin azkarritu zena, barrikatik eta ateatzen gontzila beka. Hau da, txakolin txurilena eta hau da beltzana. Eta zer dira, beltza, iteu zikindu, mantxa handila da. Orduan, hemen atako litzake, hau dana zikindu litzake. Eta orduan, horretik dago txurila, izpiltasun duten. Beltzakin, hau, esmaltian gainen nola doan, hau rapitik dugu. Eta horretik da, hau beltzan. Eta tazak, barruan daga, beltza, Ja. Bueno, hemen dazkau, baita produktuak txakolinakin itetzen diana. Hau da, ospina, txakolinana. Beste hau da, ospina, baina gazibotxua. Erabilera berdin egua bideak, esalabaetan da berdin erabiltza. Hau, oso beha, esaten bezala gozua da. Eta esalabaetan da, gauzetan erabileik hori. Beste hau da berriz, usuela, berez da horuko. Usuela, haure txagoinean batzen. Mi eskaini duguzun denboraren gati, eta beste bat alde. Vale.